Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan gurekin izango ditugu alde batetik Lesakako alkatea, Ladi Satrustegi, eta bestetik Orreagako Fundazioko kidea den Koldo Amatria. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 29 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1918 urtean, Sam Walton, magnate estatubatuarra eta Walmart dendan sortzailea jaio zen. Egun berean, baina 1956 urtean, Alfontso Borboikoa eta Borboi bi Sizilietakoa, Espainiako infantea eta Jon Carlos lehenengoaren anaia hil zen. Urte batzuk beranduago, 1971an, Kaliforniako Los Angeleseko zinpekoek heriotza zigorra aholkatzen dute Charles Manson eta bere 3 emakume jarraitzaileentzako. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 2009 urtean, Helen Levitt argazkilari estatubatuarra hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko albisteetako lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoaren 29 da, asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Lan hitzarmen duina lortzeko helburuarekin ISN-eko langilek greba iragarri dute. Pentsiodunen mugimenduak gizartearen zerbitzura dagoen banku publikoa eskatu du. 4 ibilgailu eta inguruko landareria erre dira Iruñeko hilerriko aparkalekuan. Lehendakariak iragarri duenez, 28 mediku sartuko dira erdialdean Erriberagoitin eta Izarbe ibarren. Transferentzia batzordeko ordezkari nafarrekago batez onartu duten Nafarroak bizitzeko gutxieneko diru sarreraren kudeaketa bere gain hartzeko erabakia. Nafarroko gobernuak etxeko langileen ekarpen sozial eta ekonomikoa azpimarratu du sensibilizazio kanpaina baten bidez. Ukrainatik Nafarrora iritsitako errefuxiatuen kopurua 1000tik gorakoa da. Lurralde kohesioak 1.800.000 euroko laguntza eman dizkie toki erakundei bizikleta bideak eraikitzeko. Nafarroko Foru Ogasunak webgunea berritu du izapideetarako sarbidea erraisteko. Nafarroak zilarrezko domina lortu du Spain Kills sarietan eta domina irabaztekotan egonda hainbat espezialitatetan. Iruña Espainiako 5. hiria da auto elektrikoak kargatzeko leku kopuruari dagokionez. Nafarroko gobernuak los Instituto Príncipe de Viana y Ximénez de Rada durante el BUP y el COU 1975-1985 liburua aurkeztu du. Nafarroko dantza garaikidearen DNA programak ikuskizun gehiago eskainiko ditu eta antzoki sareko 16 herritara iritsiko da. Iruñeko dalak El Lebrel Blanco antzerki taldearen historia biltzen duen liburu bat argitaratu du taldearen 50. urte hurrenean. Ostegun honetan hasiko da korrikaren edizio berria Amurrion, hain zuzen ere euskeraren aldeko lasterketa honen 22. edizio da, AEK antolatua eta Euskal Herri osoa zeharkatzen duena. Ikus dezagun aste honetako agenda. Bihar martxoaren 30 asteazkena Pirinioetako bidea hitzaldia Amalur Albarezen eskutik Katakraken arratsaleko 7:00. Ordu berdinean baina Labagunean barnetik zulatzen zaitut 8 ahots itsasertzetik liburuaren aurkezpena egingo da Leire Vargas, Miren Irizar, Josune Degoñi eta Ane Zubeldiaren eskutik. Eta 7:00 ere baina Nafarroako antzerki eskolan irrizikloa 2022ari dagokion eta kitxorik ez antzerkia ikusgai. Martxoaren 31an osteguna arratsaldeko 6:00 San Frantziskoko liburutegi publikoan Kamisioai euskaraz ipuin kontalaria Isabel Salcedoren eskutik. Ordu berdinean baina Labagunean bertso hori sariketaren finala eta ostegunarekin bukatzeko Katakraken arratsaldeko 6:30 50 urte aurrerago euskaraz bizitzeko hautua solasaldia. Apirilaren 2an larunbata korrika Iruñetik pasako da goizean zehar.
Eta bukatzeko arratsaldeko 7:30 Berriozarko auditorioan Berriozarko Elkarrekin Koralak kontzertua eskainiko du. Aztertu ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, Sánchezek 20 zentimoko hobariak iragarri ditu gasolinaren prezioa eta alokairuen mugak geldiarazteko. Honen azpian egunkariak gorriz nabarmendu du Tradisnak eta Hiruk lan uzteari eutsi diotela garraioan hobekuntza berrien zain. Eta beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Nafarroak 250 tona laguntza humanitario dituen konboia bidali du Ukrainara. Bestalde egunkariak ohartarazi du Nafarroak urrutik aurrera hartuko duela bere gain bizitzeko gutxieneko diru sarrera. Horretaz gain Diario de Noticiasek jakinarazi du Gasteizen aurkeztu dela ostiralean hasiko den korrika. Eta bukatzeko azkeneko lerroburuak dioenez, 26. atortxurrokek 31 talde bildiko ditu Atarrabian uztailaren 29 eta 30. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, litro bakoitzeko 20 zentimoko laguntza gidari guztientzat izango da eta ekainera arte. Eta honen harira egunkariak alde batetik azpimarratu du, apiriletik ekainera berrikusten diren alokairuen gorakada 2% mugatzen dela. Bestetik, 3 hilabetez debekatuta dagoela kaleratzea gerraren ondorioengatik, eta azkenik bonus sozial elektrikoa eta gutxieneko bizi sarrera handitzen direla. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, elkartasuna Ukrainara bidean. Eta goiko aldera itzulita hori azpimarratutako lerroburuetako lehenengoak horrela dio, Oskarrak zikindu dituen zaplastekoa. Bigarrenak ordea dioenez, Oskar Mielgok estatuatxo bat eman dio Espainiari. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio, Osasunak eta CDSotak 2026 arte jarraituko dute. Gararekin jarraituko dugu orain, Nazalaren lerroburu nagusienak dioenez, Sánchezek gasolinarako eta alokairu mugetarako laguntzak iragarri ditu. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Pablo González hilabete preso eta inkomunikatua. Horretaz gain egunkariak azpimarratu du argindarra denei bermatzeko neurriak eskatu dituztela pentsiodunek. Bestalde Garak nabarmendu du Espainiako eskuinak bakarrik arbuiatu duela hezkuntza ituna. Eta hurrengo lerroburuak dioenez, beste langile bat hilda Eibarren teilatu batetik erorita. Ondoan editorialaren izenburuak horrela dio, amiantoaren kalteen onartze motelegia. Eta bukatzeko egunkaria J. Altuna eta J. Martija pilotarien aipoa nabarmendu du eta horrela dio, oso animoso gaude pozik egindako txapelketarekin. Berria egunkaria aztertuko du orain. Lerroburu nagusienak dioenez, erregaia litroko 20 zentimo merkatuko dute Hego Euskal Herrian udarte. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, kamioi gehiago lanean. Bestalde egunkariak Ruth Ferrero Turrion Madrilgo Unibertsitate Konplutentzeko Zientzia Politikoko irakaslaren aipoa nabarmendu du eta horrela dio, Zelenski gatazka internazionalizatzen saiatzen ari da. Bestalde egunkariak jakinarazi du langile bat hildela Eibarren teilatu batetik erorita. Horretaz gain Kodak Oskarretako film onenaren garaikurra irabazi duela azpimarratu du berriak. Eta honen ondoan argazki batek lagunduta Julen Martigaren aipoa nabarmendu du egunkariak eta horrela dio, ilusio handia dut txapela 2. irabazteko. Eta bukatzeko berriak azpimarratu du Osakidetzan beste 2 greba egun antolatu dituztela sindikatuek. Euskal Herria Irratia bukatzeko, lerroburu nagusienak dioenez, auzitegiek baliogabetutako ebazpen bat erabili du Enrique Maiak korrika txikien aurka. Bestalde Ikamako kidea den Aimar Josueren aipoa nabarmendu du eta horrela dio, ikasketa prozesuan oztopo asko ditugu sistema zaharkituta dago. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratiak Aitor Agirrezabalaren aipoa ere nabarmendu du eta horrela dio, eskertzekoa da taldeek erabakitzea uda honetan atortxurro jaialdian egotea. Movistarren pertsonen bizitza hobetu nahi dute, izan ere orain giga baterainoko zuntza
datu infinituak eta Movistar Plus futbolarekin izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzazkezu ere opari gisa. Hori guztia 125eko deskontuarekin, 4 hilabetez funzion selekzion berrira pasatzen bazara. Pasa zaitez Movistarrera eta ikusi zuk zeuk zergatik den bizitza apur bat hobea. Movistarren pertsonen bizitza hobetu nahi dute, izan ere orain gigabaterainoko zuntza, datu infinituak eta Movistar Plus futbolarekin izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzazkezu ere opari gisa. Hori guztia 125eko deskontuarekin, 4 hilabetez funzion selekzion berrira pasatzen bazara. Pasa zaitez Movistarrera eta ikusi zuk zeuk zergatik den bizitza apur bat hobea. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur freskatu egingo du eta atzo baino lainotuago egongo da. Hegoaldean, iparraldean baino hodei gehiago pilatuko da eta euria egiteko probabilitatea ere handiagoa izango da, bereziki arratsaldean eta gauean. Haizeak iparraldera egingo du arratsaldean eta horrek temperaturaren jaitsiera eragingo du bereziki kostaldean. Kostaldean temperatura maksimoak 17 gradu zentigraduren bueltan ibiliko dira eta apur bat baxuagoak izango dira barnealdean. Eta asteazkenean ipar ukituko haizea nagusituko da. Egunaren bigarren partean ipar-mendebaldeko haizea indartu egingo da bereziki kostaldean eta Ebro ibarrean. Goizean lainotuta egongo da, baina apenas egingo duen euria egitekotan ipar isurialdean bakarrik. Egunaren amaieran ordea fronte bat iritsiko da eta orduan txoko guztietara iritsiko da giro bustia, dena den euria ugariagoa izango da Kantauri isurialdean. Temperatura altuenak 12 eta 15 gradu zentigradu artekoak izango dira. Bueno, Labis, egunon, zer moduz? Egunon, ongi eta zuek? Ongi ere bai, hementxe. Lesakan alondegia berrasmatzeko partaidetza prozesua abiatu duzu ez, Lesakako udalak. Hori da. Hasteko eta pixkat testuinguruan jartzeko, zer da alondegia? Alondegia da Lesakak baduen eraikin publiko bat, eraikin handi bat, erabilera ezberdinak izan dituena historian zehar. Bertzeak bertze, eskola izan du da, alde batetik nesken eskola, bertzaletik mutilen eskola, hori ja duela urte desentea. Eta gaur egungo erabilera ezberdinak ditu, azpiko solairuan jubilatuen egoitza dago eta ostatua. Lehenengo solairuan gaur egun beti gazte kirol eta kultura elkarteak erabiltzen du. Eta bigarren solairu baten Sorrosinek hortik emititzen du, edo estudio txiki bat badu. Ordu, erabilera horiek birplanteatu nahi ditugu, eta eraikin hori ere erabilera horietaz gain baditu askoz ez metro karratu gehiago eta zer erabilera eman nahi digun adostu. Eta, Labis, noiz nola eta zergatik sortzen da berrasmatzeko ez ideia hau edo proiektua? Bai. Azkenean ari garena da herriko eraikin ezberdinen erabilerak optimizatu nahian edo ez, ikusten ditugu Lesakan badaudela behar batzuk, talde eragile eta elkarte haunitz daude, eta bertze eskatzen dizkigute toki bat egon izateko edo beraien bilerak egin izateko. Gero Lesakak ere garapen aldetik ere behar batzuk izaten baditu, herri guztiak bezala, eta horiek ere gauzatzeko baditugun espazioak eta kudeatzeko optimizazio lan hori egin nahi genuen ez. Konturatu ginen, Alondigak behar duela obra handi bat, eta obra hori egiten hasi aurretik momentuan dagoen udalak erabaki hori hartu beharrean, udal horrek bakarrik hartu beharrean, denen artean
adostu, ez, etorkizuneko erabilera zein izanen den. Gaur egun, aipatu dudan bezala beti Gazte eta Xorroxin hor daude, jubilatuen egoitza lehenengo beko solairuan dagoela, hori ez da prozesuan parte izanen, jubilatuen egoitza hor egonkortua dago eta horrekin jarraitu nahi dugu. Beti Gazte eta Xorroxinei, dena delakoa prozesu honen emaitza, toki bat bermatuko zaie, beraien beharretara eta egokitua izanen dena. Orduan, hor guzti hori ongi hausnartu eta ongi adostu eta egiten den proiektua ere ongi finkatzeko, garrantzitsua ikusten genuen herritarrei ere eskubidea ematea edo hortan parte hartzeko. Orduan, Ladiz pixka zuen ideia da orain arte dagoena edo erabiltzen dutenek jarraitzea eta espazio utxik dagoen eremu edo espazio hori betetzea eta gauza ezberdinak egitea. Orain arte daudenak hor jarraitzea edo ez, hori da emaitzaren, prozesuaren emaitzaren arabera ikusiko dugu, bai berriz erranen dut, bi talde horiei bermatuko zaie, horrez baldin bada behartzen honbait, baina beraien beharretara egokitua dagoen lokal bat, ez? Azkenean, bai Xorroxin, bai Beti Gazte bi estamentu importante dira herrian, eta beraien martxa ez dugu oztopatu nahi, eta, de hecho, garrantzitsua ikusten dugu beraien aktibitatea martxan jarraitzeak, orduan, hori hortan aldez aurretik joko aragoietan hori aipatzen dugu beti, ez? Gero, ikusiko dugu aber non bukatzen duen, zein diren herriaren beharrak eta horren arabera joanen gara ikusten. Eta zergatik eraikin horretan berezitasunik badauka edo zergatik erabaki da eraikin hori berre eraikitzeko? Eraikin hori egoera, lehenengo eta behin herrigunean dago, erdian dago, metro karratu pila ditu, uste dut 250 artean ez dago seguro. Eta nik uste udaletxearekin bat lesakako eraikin handiena dela. Egia da solairu batzuk egoera kaskarran daudela eta obra bat eskatzen dute. Baina, hortik eratago olako espazio bat izan herri erdian eta hola denboran pasatzen uztea ere ez genuen egokia ikusten. Eta, momentuz ikusten duguna da hori, ez? Deus egiten hasia entzinetik zertarako erabiliko den finkatzea. Eta zergatik erabaki duzue partaidetza prozesu baten bidez egitea proiektu hau? Azkenean bai hemen zinegotzien artean eta bertze batzuekin hitz egiten eta bai ikusten genuen herri aktibo bat nahi baldin badugu herriak ere parte hartu behar duela, saiatzen gara poliki parte hartzea ere bultzatzen. Eta kasu honetan ikuste importantea zela herriko eraikin oso garrantzitsua delako. Garrantzitsua izan da, erabaki hori hartzea ez genuen modu unilateralean edo hartu nahi, ez? Ez genuen ez da ere momentuko behar bat bakarrik identifikatuta ez etorkizunera begira pentsatzen ari. Eta, uste genuen bazegoela jendea, edo badagoela jendeak ere grin hori izaten alduna, eta herri ikuspegi batetik ere herri egoitza bat edo osatu. Bestalde Ladiz, Elhuyar ari da prozesua gidatzen ez eta dagoeneko burutua lehen entzuketa fasea, orduan fase horretan ze informazio bat lortu duzu, zer entzun duzu orain arte edo nola dago goera? Fase horretan egin duguna da, bildu gara sektoreka edo, alde batetik 3. sektorea, lehenengo sektorea, haur eta nerabekin, 3. adineko jendea eta elkarteekin, hola ibili gara euskararen inguruko jendearekin, kulturaren inguruko jendearekin, eta azkenean hortik egin duguna da ez bakarrik eraikin horrek nola betetzen alditun defizientzia horiek edo, baizik eta herrian zer den landu behar duguna, ez? Azkenean aipatu da bezala herri ikuspegi bat da,
eta lesakari gaur egungo argazkiari digu. Hortik aintzinera orain ikusi beharko da eraikin horrekin, pues zertan laguntzen aldun, eta zertan ez. Orain arte, uste du 80 bat edo parteideak hartu dutela, edo 80 bat parteideak hartu dutela parte, eta bueno, aiz emankorra izan da, ikusi dugu jendeak baduela kezka, baduela gogoa ere bere iritzia edo azaleratzeko, eta bueno, hori guretzat hitz importantea da. Eta adibidez, apirilaren 2 goizeko 10etan ez lehen saio irekia egingo duzue, Ladiz, zer espero duzue egun horretatik edo zer aurre ikusten duzue? Bueno, egia erran ez dakigu baloratzen ez da ere zenbait jende etorriko den, hori onartu beharra dut, ez dakit jende gutxi honitz etorriko den, baina bai espero duguna etortzen denak gogoakin etortzea, 3 orduko lan saio bat izanen da, bertan dinamik ezberdinen bitartez, oso orain arte ateratako informazioa mahai gainean jarri, eta hori denakin, nola joan bizkat filtro bat egiten eta bideratzen, ez, nora joan nahi dugun, eta zer espero dugun, lehenengo eta behin jendean parte hartzea, hori bai espero dugula, eta hortik aratago, ideia onak baldin badaude, eta herriarentzako garapen ikuspegi batetik, ongizate ikuspegi batetik, onak baldin badire, oso be. Eta adibidez, horrelako saio irekien bidez egingo duzu parte hartze prozesua edo nolakoa izango da? Bueno, orain arte aipatu dudan bezala, elkarte edo, sektoreka deituak izan dire, biztanleak, orain hemendik aintzinera apirilak 2ko saioa irekia izango da, nahi duenak agertzeko, gero ere izango dira bertze moduak iritzia guri helarazteko, edo ideiak guri helarazteko, eta gero maiatzan izango da bertze parte hartze saio bat, hoia pixkot prozesua borobiltze aldera eta itxitze aldera. Tartean udalak, jasotako informazio guzti hori, horren bideragarritasuna eta aztertu beharko dugu, bai ekonomikoa, bai teknikoa, eta pixkat maiatza bukaerarako edo saiatuko gara azken paus hori ematen. Gero bai, beharko dugu denbora proiektua redaktatzeko, finanziazio lortzeko, eta gero hori antzinagoko pausoak izango dira. Bai. Eta, hasieran aipatu duzu, zuek behar batzuk ikusten dituzula, eta gero jendearen beharrak ezagutu nahi dituzuela, orduan ez dakit zer aurreratu dezakezun, baina zer aurre ikusten duzu egin daitekela eraikin horretan? Bueno, nik ikusita ze orain arte nola garatzen ari diren bilerak eta ze behar edo eskaerak dauden, nik uste eraikinak ez duela erabilera bakar bat izan den. Erabilera nitzak izan ditu, funtzionala izango da, eta pixkat, ikusita hemen biztanleko purua eta zen martxa dugun, eta zenean dena gauz bakar batera hipotekatzea uste dut hoia iritzi personala, hanka sartzea izango zela. Hala ere, ikusi beharko da, apirila 2an ze ideia ateratzen diren, eta joanen gara ikusteko. Eta orain arte, herritarren jarrera zein izan da? Prest daude eta gogotsu daude zeozer hori berez ez edo polita egiteko orain proiektu honetan? Bai, nik uste, jendeak azkenean aipatzen diozunean, hau egin nahi dugu, prozesua martxan jarri nahi dugu, animatu parte hartzera, eta jendea hasten da pixkat burari bueltaka, eta batzutan sorpresak eramaten ditugu, gutxin espero duzun pertsonek edo elkartek, ideia onak izaten dituztelako. Gehien bat horrekin gelditzen naiz ez, jendea segituan hasten dela martxan, eta igual espero ez zuen gauz batekin, batean urtik 2-3 egunetara aipatzen diozunean zerbait, 2 egunetara deitzen dizu, edo haizu, egiten alda, hau egit, eta hori nik modu positiboan baloratzen dut.
Eta udaletik ze epeak jarri dituzue, bizkat aipatu diguzu lehen, baina zeintzuk dira epeak proiektua martxan jartzeko. Bai, azkenean parte hartze prozesua ekainarako bukatua egon behar da. Gero, etortzen direlako ekainako aktibitate guztiak, ja uda giroa, eta hor ja pixkat iparra igual galtzen delako edo diluitzen delako, asmo hori ez. Hori izango da parte hartze prozesua. Gero bai, eperik gabe jarriko dugu, martxan proiektu bat erredaktatu beharko da, eta azkenik finantziazioa lortu. Orduan urte batzuk joango dira, alondigan martxan ikusten dugunerako bai. Eta zuri adibidez, pertsonalki ladiz, zer gustatuko litzaizuke gertatzea proiektu honekin ez pixka bat, ideia idealizatu bat bezala, zer ikusten, zer aurre ikusten duzuzuk? Pues ez dakit, onartu beharra dut ez dutela erabilera bakar bat nahiko garbi. Batzutan, herrian kultur talde haunitz daude, kultur talde horiek eskatzen digute toki bat, beraien bilerak egin alizateko, eta kulturretxe bat ere badugu, orduan nolabait batzutan ikusten dut, igual bi eraikin helburu berdin batera hipotekatzea izaten dela. Nik bai uste dutena da, bai beharra dagola talde batzuk beraien espazioa izateko, ez modu pribatuan, edo ez bakarrik beraientzako, hau da, pixkot irekia, ordutegi baten barrenean batzuk ibiliko dutena, bertzeak, erakusketa toki bat ere uste dut lesakan behar dugula. Erabilera ezberdinak ez, etxe bizitzarekin ere arazo bat dugu, horre hirugarren adina eta gazteek eskatzen dizkigute, residentzia modurako zerbait, eta horrekin ere zalantzak sortzen zaizkigu, eta azkenean nahiago dut nire iritzia gorde, eta norbaitek kasualitatez ikusten baldin badu hau ez iritzi bat helarazi aurretik, nahiago dut bai. Oso ongi. Eta elkarrizketa bukatzen joateko, Ladiz, zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, berri hori zure txanda. Ez bertzerik gabe, xaloa ikusten nahi diren horiek parte hartu nahi baldin badute, ongi etorriak izanen direla, eta hori animatu jendea parte hartzera, nik uste garrantzitsua dela udal batentzat eta herri batentzat jendeak ere bere iritzia eman alizatea, eta oso oraingoan udalak hori eskatzen die herritarrei, larun batean ikusiko garela espero dut. Oso ongi, orduan honekin bukatutzat emate dut elkarrizketa, Ladiz. Vale. Eskerrik asko zure denboragatik eta gurekin guztia partekatzagatik ere bai. Vale, eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Oso ongi gero arte. Agur. Aio. Pasa gaitezen orain Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Berriobeitin 2022ko Aste Santuko aurrentzako hiri kanpaldietan onartutakoen zerrenda kontsultatu daiteke dagoeneko. Onartutakoek txartelarekin ordaindu beharko dute izen ematea martxoaren 30 eta 31an 948-012-012 telefonora deituz. Apirilaren 4tik aurrera ez da bajarik onartuko. Iruñeak 52 segurtasun kamera berri izango ditu aurten kaleetan eta hainbat gunetako argiztapena hobetuko da herritarren segurtasuna hobetzeko. Neurri horiek Iruñeko udaleko herritarren segurtasunerako zinegotzi ordezkari Javier Labairuk eta arloko zuzendari Patxi Fernandezek gaur aurkeztu duten polizia estrategiaren parte dira. Neurri horien helburua bide publikoan egiten diren delituak etetea da, hala nola lapurretak eta larderiak, ekintza bandalikoak eta pertsonen aurkako delituak.
Bestalde, udaleko lorategi zerbitzuak udaberriaren hasiera honetan hiriko berdeguneen ikustapen zorrotza indartu du Iruñeko landardian ohikoenak diren izurriak kontrolatzeko. Egun hauetan lorategietako teknikariek eskuz berrikusten dituzte espel bordurak, espel sitxaren belarren rilkera ikusteko, izan ere maiatza edo ekaina inguruan laino handietan agertzen den sitx zuri bihurtzen da. Era berean, kameraria Orrieldeko udaleko lorategi zerbitzuak udaberriaren hasiera honetan hiriko berdeguneen ikuskapen zorrotza indartu du Iruñeko landaredian ohikoenak diren izurriak kontrolatzeko. Egun hauetan lorategietako teknikariek eskuz berrikusten dituzte espel bordurak, espel sitxaren beldarraren bilakera ikusteko, izan ere maiatza edo ekaina inguruan laino handietan agertzen den sitx zuri bihurtzen da. Era berean, kameraria hori delako 87 laginketa tranpa daude Indietako gaztainondoetan eta pinuaren prozesionalaren edapenak geldiarazten saiatzen diren erantzun itxurako tranpa tradizionalak ere jarri dira parke historikoetan. Bukatzeko datorren astelehenean hasiko da Musink Iruñeko udalaren zibiboxeko kultur zikloa, Nafarroako goi mailako musika kontserbatorioko musikologia arloarekin elkarlanean. Musinkek edizio honetan 3 saio proposatzen ditu jarraian, 25 euskal interprete gaztek eskaintzen duten antzinako musikako kontzertu bat, musika afrikarraren eta Espainiako aztarnaren fusioari buruzko film dokumental bat, Kubako musika kulturan eta Joakin Gaztanbide Tuterrararen omenezko hitzaldi kontzertu bat, bere jaiotzaren 2. mendeurrenean. Programako jarduera guztiak doakoak izango dira. Eta oraingoan Orreaga Fundaziotik Koldo Amatria etorri zaigu Salvako platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Koldo? Kaixo, egunon. Zer moduz zaude? Ongi. Ongi? Bai. Bueno, Koldo, Orreaga Fundazioak monumentu bat egin nahi du luzai denez, Orreagako guduaren harira, Orreagaren inguruan, eta hasteko lehenik eta behin jendeak pixkatu lertzeko, zer gertatu zen guda horretan edo, konta eguzu pixka bat? Bueno, guda horretan gertatu zena pixka luzera zabaltzeko da, baina moztuko du pixka bat. Bueno, hemendik pasatu zen Karlomagno eta bere ejertzita, gutxi gorabehera 10.000 pertsona inguru edo gehiago. Zaragoza joateko eta, bueno, itzultzerakoan hemendik Iruñeko harresiak bota zituen eta orduan baskoiak berriro Bai, mendeku ez edo... Bueno, mendeku bezala egin zuten, hori, borroka zuten Karlomagnoaren kontra, Ibañeta aldera. Ez dakigu, konkretuki nun, baina ez gustatzen dugu oso luzea denez, imaginazazu 10.000 pertsona eta bere animaliak zenbat luzera iraun dezake bide estu batean. Bai. Orduan, kilometroak eta orduan, hori Ibañetatik beherantz, suposatzen du izan zen. Borroka eta, baskoiak menperatu zuten Karlomagnoaren ejertzitoa eta hori hil zituen ospetsuak 12 pareak, Frantziako 12 pareak. Eta Karlomagnoa ihes egin zuen bere ejertzitoarekin eta bere arrastoarekin. Eta orduan, Orreaga Fundazioak zergatik, noiz nola eta zergatik erabakitzen du horren inguruko monumentua egin behar dela? Orreagako gatazka oso importantea izan zen Nafarroko historiarako. Zergatik, horien arte, momentu hori arte zegoen hemen erreinua baizik eta baskoiak eta
Condado de Baskonia eta ez dakiz zer, eta bueno, orduan hor elkartu ziren eta urte batzuk pasata gero eta beste bataia berriro Orreagan bertan Francoaren kontra, Bai. Nafarroko Pamplonako erreinua sortu zen. Eta Pamplonako erresumaren Pamplonako erresumaren sortzailea, hortik atera zen Nafarroko erresuma. Bai. Eta zure ustez, zergatik da garrantzitsua adibidez Orreagako gudua gogoratzea? Bueno, horregatik hori izan zen Nafarroko erresumaren hasia, oso garrantzitsua eta gainean zer gertatu da Orreagan edo Ibainetan edo leku hortan beti omenaldi egin dute hemendik pasatu zen eta Iruña suntsitu zuen. Hori edozein lekuan ez da pasatzen, inbasoreari omenaldi bat egitea. Eta hor dago oraindik Ibainetan bertan monolitoa Roldani omenez egiten. Eta ez da lehen monumentua baizik eta bigarrena. Oso ez ezaguna da datu hori. 1932an ospatu zuten 100 urte agertu zenetik La Sanson de Roland manuskritoa. Eta orduan egin zuten ospakizun handi bat Ibainetan, Orreagan, Luzaiden eta iparraldeko jendearekin, Donostiako jendearekin, Iruñeko eta bar. Eta hor kokatu zuten beste monumentu bat. Zorionez, ekaitza batek bota zuen, berriro altxatu zuten, eta berriro bota zuten ekaitzak eta hor dago. Desagertu dira harri batzuk, bat estela bat dago Luzaideko museoan, eta bestea hor txandak eta hori. Eta horregatik guk zer nahi dugu omenaldi bat egitea lortu zuen, gainditu zuen batalla. Ziren baskoiak, ziren gure aintzinako aideak. Eta zuk aipatu duzu, Koldo, inbasorei monumentua egitez ez dela gertatzen inon. Eta hemen bai, inbasoreri egin zaiola omenaldia, eta orduan, zure ustez, zergatik gertatu da hori hemen Nafarroan ez edo Euskal Herrian? Hori gertatzen da, estali behar dute gure historia asimilatzeko bere historiarekin. Hemen, kolegioetan edo ikastoletan edo orain arte beti Nafarroko historia bukatzen da 1512. Hor bukatzen da gure historia, eta gero da Espainiako historia. Desagertu da Nafarroa eta gara Espainiako provintzia bat. Eta hori da asimilazio prozesu bat. Eta memoria desagertzea dago. Eta guk nahi dugu hori errekuperatzeko gure memoria historikoa baizik. Eta ez bakarrik memoria historikoa beti asimilatzen da 1936ko gerrarekin. Eta guk nahi dugu betiko memoria errekuperatzea. Eta dago hori Nafarroko erresumen hasia, horrelako batalla. Eta horregatik guk pentsatzen dugu oso importantea dela gure historiarako eta guk jakiteko nondik etortzen gara eta nola joan behar dugun. Eta zeinek egingo du eskultura? Eskultura, aukeratu dugu hemengo eskultore bat, Patxi Aldunatek, eta berak egin du lan oso polita, guretzat, gure ustez, eta bere signifikadoekin baita ere.
berak ies egin du epikarena, no? Ez da agertzen monumentuan jendea bataiatzen eta odola eta baizik eta agertzen da hemengo jendea da, omenaldi bat baskoiei. Claro. Eta, bueno, agertzen dira, claro, no es posible enseñar el... Bai, nahi duzun erakutsi dezakezu, bai. Bai. Hori, bueno, pues, hemen daukagu montaje bat egin duguna monumentuarena. Vale. Bai, horrela ikusiko da nik uste. Bueno, utziko dizuetago eta gero nahi gaudu zerbait egin. Vale. Eta dira hiru talde, bueno, Horko Baskoiak, Zonaldeko Baskoiak eta Euskal Herriko Baskoiak omenaldia. Hemen ez da ikusten, baina, bueno, baita ere agertzen dira emakumeak, no? Da herri osoa eta herri osoak borrokatu zuen. Eta hemen ez da ikusten, baina batean agertzen da emakume bat agurdun dagoela. Hori da etorkizuna. Bai, claro. Bai, jo, oso polita. Hau da, eta hemen daukagu baita ere lehen monumentua, eta oso kuriosoa monumentuarena, egon ziren naziak iparralde okupatzen, igo ziren, behin baino gehiago, omenaldi bat egitea Roldani. Bai, Bai. Eta badaude argazkiak. Eta eskulturari dagokionez, Koldo, noizko daukazue pentsatuta egitea ze web orrialdean, zuen web orrialdean aipatzen duzuenez, orain finantziazioa behar duzu, ez da, bizkat babesa, orduan, ze horri ikuspen? Bueno, finantziazioa eta kokapena eta hori, hasiko gara, kokapena dago, bueno, aigatu genuen akordio batera Luzaideko udalarekin jartzeko monumentua Luzaideren erdian. Hau, bueno, hemen ez da ikusten, baina hemen dago museoa, Luzaideko museoa, eta hemen Luzaideko udaletxea. Bale. Plazatxo bat, eta hor... Eta erdian monumentua. Bai. Eta parean dago frontoi zaharra. Eta batek baino gehiago galdetzen digu zergatik ez dugu jarri, edo nahi dugu jarri Ibainetan, gure asmoa zen hor jartzea, baina arazoaren pila bat hor jartzeko alde batetik, Ibainetako egoalde partea horregakoa da, kolegiatakoa. Bai. Kolegiatakoek esan dute ezetz. Gero, Luzaideko udalak nahiago zuen herrian bertan. Hor, pizka bat eztabaidatu genuen hori eta azkenean beste arazo batzuk sortu ziren Ibainetan jartzeko alde batetik, bueno, dago errepidea, pasatzen da donde Jakue bidea, pasatzen da hori erromatar galtzada, eta daude baita ere arrastoak Napoleoneko gerrakoak, 1936ko gerrakoak, eta hori, bueno, sartzen badugu hor eskabadora bat eta gertzen baldin bada zerbait, hor gelditzen da lanak, ikusteko zer dago eta orduan azkenean erabe genuen Luzaiden bertan eta gustora gaude bai Luzaidekoak eta bai dago ere bai. Oso ongi, azken finean hori dela garrantzitsuena, ez da? Bai, hori importanteena da monumentua. Eta finantziatzeko, bueno, gu parte eskertu behar dugu eta berriro Aizkoako persona bati bere laguntza eta bere impulsoa, berak etorri zitzagun gizon bat, berak nahi zuen hor kokatzea. Bai. Eta bueno, hori izan zen beste historia bat, baina
azkenean sartu ginen hori erronka hortan ateratzeko. Dirurik ez dugu. Orduan dirua eskatzen dugu. Aurrekontua izango da gutxi gorabehera 40.000 eurokoa. Eta nola finantziatu behar dugu? Dirua eskatzen eta eskatzen dugu 10 eurotik aurrean nahi dutena. Eta horretarako ireki dugu web orrialde bat, www.bikoitza edo bikoitza horreagamonumentua.eus. Eta hor daude nola egin dezake ekarpena. Eta eperen bat edo zerbait jarri duzue diru bilketa egiteko edo egiten denean diru bilketa guztia orduan jarriko zarete martxan? Gure asmoa zen, prinsipioz, epe bat jarri. Maiatzen bukarean edo ekainaren 15ean horko. Zergatik, diruarekin enkargatzeko hori monumentua eta abuztuan 15ean inauguratzeko. Hori da gure asmoa. Aterako da, hori jendearen arabera. Bai, ikusi beharko duzue. Koldo, zuk uste monumentu honen bidez bultzatuko dela historiaren helarazte prozesu hori edo lagunduko duela horretan? Bai, badaukagu beste bi monumentua hori, Noaingo bataiarena eta Maiorko Gaztelbarena, bi hito oso importanteak eta kuriosoan zenbat jende joan da eta joaten da egunero Amaiurrera eta horrela ikusteko eta ikasteko gure historia izan da modu oso berezia. Zergatik, alde batetik, zergatik bere garaian egin zuten monumentua. Zergatik bota zuten dinamitarekin monumentua. Zergatik berriro altxatu da monumentua eta zergatik orain arte Nafarroko gobernuak ez dute zer egin horko arrastoak errekuperatzeko. Beti izan da Amaiorko jendea eta bere diruarekin eta egin duena hori. Eta zergatik gure historia estaltzeko eta hainbeste kapak gora eta oso importantea da, erreferentzia batzuk, zoritxarrez bi monumentu horiek dira gure independentziaren galdeketa, galtzek. Eta, Koldo, zure ustez, orokorrean eta ez Orreagako guduari dagokionez, baizik eta orokorrean zergatik uste duzu dela garrantzitsua belaunaldi berri irakustea eta helaraztea gure historia? Bueno, uste du komentatu dugu lehen, jakin behar dugu nun gaude eta nora joan behar dugu eta herri bat memoriari gabe ez da herria. Orduan, gure ustez oso importantea da mantentzea errekuperatzeko gure nortasuna, gure historia. Oso ongi. Koldo, elkarrizketa bukatzen joan behar gara, orduan, hori elkarrizketa borobiltzeko modu batean edo, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Bueno, animatzeko jendeari, bere ekarpena emateko 10 eurotik aurrera. Denak ongi etorriak izango dira. Behar dugu dirua, 10 euro, 10 euro. Ez dugu esplikatu edo azaldu, ekarpenak dituzte bere saria. 10 euro bakoitzatik ematen dugu zenbaki bat zozketa baterako... egiteko. Bueno, zongi. Eta ematen badute 40 euro, 50 euro, zenbakiak eta liburuzka bat. Bale.
euroarekin zenbakiak eta Nafarroko bandera. Eta 200 eurorekin zenbakiak eta Xabier Irujoren liburua, La batalla de Errozabal horrean. Bueno. Oso interesgarria, eta hori da zagitzeko pizka bat, ekarpena. Bai, aber jende animatzen den parte hartzera, ezta? Horrela espero dugu, bestela. Hori da, beharrezkoa. Oso ongi. Koldo, nekin bukatutzat emango dut elkarrizketa, eta eskerrik asko etortzagatik eta zure denbora eskaintzagatik ere bai. Denbora daukagu gauza hau egiteko oso beran. Oso ongi. Eskerrik asko zuei eta aurrera, salba terbistarekin. Hori da, eskerrik asko. Bai, gero arte, Koldo. Eta hau izan da guztia gaurkoz eskerrik asko zuen denboragatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.